aurrekon Twitterren esan nun bezala, ez nao lasai, negarrai nahi dut, eta oiu, eta dena puskatu, eta ohean geratu mundura ateraren gabe, eta berriz ere negar, eta berriz ere oiu, ez nao lasai. Oaindala 6 hilabete osasun larrialdian kontu guzti hau hasi zanen baino, askoz ere urdurigo nao, nekatugo, eta batez ere, hilabete guzti hauetan egiten nahi dian gestioakin nazka indanao. Oaindala minutu batzuk ikusi dut Twitterren, Urkulluk jarri ditula txio batzuk esanez, neurri batzuk hartu behar diala, koronavirusa izaten nahi dan gehiegizko edapen hau nolabait gelditzeko. Urkullu, hauteskundek egiteko arazorik etzegola eta deno Kantabriara jun behar genula esaten zuen Urkullu bea. Eta ni nekatuta nao, eta nazkatuta nao, desahogatzeko beharra daukat, eta kamera bat eta YouTubeko kanal bat daukatenez, desahogatu ingo naiz. Aitortuko dizuet, oaingoz behintzat ez dakizkitela zehazki zeintzuk dian azkenengoz iragarri dian neurri berri hauek, ez ditut gehiegi behidatu. Baina apustu ingo nuke gutxi gora bera olako zerbait izango dala. Ezin dezute hau guztia egin, ez baldin bada behintzat lanera juteko. Eta lanera juteko esaten detenen, ulertu ikastea, edo umeak zaintzea, edo helduak zaintzea, zentzuri zabalenean. Eta esate izuet, ez dakit zehazki zein izango dian, azken agerraldi hontagan jarritako neurriak, baina eskilabete guzti hauetan egiten nahi diana, berdina da, mugak eta debekuak jarri, jendea mareatu, neurri eta adierazpen ulertezinekin, eta hori bai, behin eta berriz azpimarratu, herritarrona dela ardura eta ardura bekeria. Eta egoera honta iritsi baldin bagea, izan dela ez dakigulako konportatzen eta ez dakigulako behardan bezala portatzen. Eta benetan, nahi ondo iruditzen zait arduraz jokatu behar degula esatea, iruditzen zait konstiente izan behar degula individuok gehala, baino talde bateko kide gehala, eta gure jokabide pertsonalek, gure erabaki pertsonalek talde hortan eragina daukatela eta zaindu behar degula talde hori. Hori bai, hori oso importantea iruditzen zait. Baina zuk Urkullu jauna, eta Urkullu esaten detenen jarri agintean dagoen beste edozein pertsonaren izena, zuk ezin diazu exigitu arduratsu jokatzeko, ez balin badizkiazu hortarako baliabideak ematen. Eta ez balin badezu zure gestioarekin ere arduratsu jokatzen. Esango jazu, zezentzu daukan, gaueko 11:00 goizeko 6 etxenean dageo, goizeko 8 lanea edo ikastea juteakon, jendez betetako autobus bat hartzea, jendez betetako tren baten sartu behar izatea. Bai, gero estazion, egongo dia kartel oso politiak esaten segurtasun distantzia mantentzeko. Baina eskenik segurtasun distantzia mantentzeko, igual zuk beste autobus bajarri behar diazu. Igual tren honen maiztasunak pixka bat handigoa izan behar du, eta ez txikiagoa. Edo ez, ezin dezu etxetik anatea goizeko 6 arte, baina goizeko 8 polizia jungo da zu kaleratzea. Ze desauziatu inbertzaileu, ze klaro, batzuk etxe bizitza bezalako oinarrizko eskubide batekin negozioa egiten segi behar du, Edo beste idea bat, jaki hilabete guzti hauetan ez zaizuen okurritu. Igual, osasun munduko arazo erraldoi bati buruz aigeanez, ez da komeni osasungintza publikoa indartzea eta behar ditun baliabidea jartzea bengoz prekarietate egoeratik atera daitezen. Eta kasu honetan ebai, ez naiz bakarrik mediku edo erizainei buruzai. Osasungintzako langileak orokortasunen esaten dutze. Hoiek bezain garrantzitsuak dira, osasun zentroak garbi mantentzen dituztenak, edo administraziokoak, edo ospitaletako sukaldean nahi dianak. Eta berdin gertatzen da hezkuntzarekin, ze ikasturte hasieran esan zan, bai, ikasturte hasiera segurua izango da, protokoloak, ez dakize, bakize. Galdetu dezue azken aldin, aber protokoloiek zertan dian, edo aber ikastetxetako langilek ze baldintza ekstra, ze laguntza ekstra izan duten egiten nahi dian lan guzti hori egin ahal izateko. Eta segin ezake beste 11 adibiderekin, baina azken finen lehen esan detena da. Zuk ezin diozu jendeari exigitu arduratsu jokatzeko, ez balin badizkiozu hortarako baliabideak ematen. Eta ezin dezu denbora guztian mugak eta debekuak jartzen haitu, ez balin badituzu aldi berean baliabideak jartzen importanteak eta ezinbestekoak dian eremutan. Bale, ja. Eta ja, hemen utziko dut desahogo bideoa, segila esan, ez dakit, desahogatzeko balio izan diten, edo gehiago kabreatzeko, baino bota beharra neukan, eta hortarako dago kanal hau. Listo.